Goierri eskualde mailan hainbat proiektu eta ekimen garatzen nahi azken urteotan, eta agian ezagunenak dira industriarekin lotura daukatenak, ez? Dakigun bezala eskualde oso industriala da, Goierri, enpleguaren erdia baino gehiago industrian dago, eta guk aurrera ematen ditugun ekimen asko horrekin lotuta dihoazte, ez? Baina horretaz gain konturatzen ginen gizarte arloan ere erronka asko genitula eskualdean. Eta erronka horiei aurre egiteko ez genula inoiz hartzen nahikoa denbora eta ez genitula beharrezko diren eragile guztiak elkartu eta guztien artean dinamika berri bat sortzen, ez? Orduan ikusi gendunen etorkizuna eraikiz programak azaltzen zigun aukera, dudari gabe horrea jo gendun, proiektua aurkeztu genuen eta onartua izan ondoren azkeneko urte honetan lantzen aritu gea. Etorkizuna eraikiz programak aukera eman digu guretzako agian berria den edo etorkizuna begira guretzako garrantzi asko duen ekimen bati heltzea, eskualdeko eragile guztien arteko elkarlana sustatzeko bidea jarri ditugu, metodologia bat jarri dugu martxan, eta metodologia horren bitartez eta bileran bitartez egin duguna da elkarrondo ezagutu eta guztien artean etorkizunean ditugun erronka horiei aurre nola egin dezakegun. Azkeneko hilabete hauetan egindako lanaren ondorioz baditugu proiektu batzuek datozen urteetan aurrera eraman nahi ditugunak, eta batez ere importantena dena sortu dugun dinamika berri hau nahi dugu mantendu eta aldan neurrian eragile berriak eransten joan eta proiektu berria garatzen joan.